Okerkale irratia. Gizakiaren ibilera lurrean bi atal nagusitan banatzen da. Asko hitz egiten da historiaz, baina Mesopotamian idazkera asmatu aurretik ere, bada aipatzekorik. Gaur, bihar izan dadin, historia aurrea. Eta horretarako, hemen dago gurekin Iñaki Sagarna, historialaria eta debarra bera. Kaixo Iñaki. Kaixo, ni ez naiz historia aurren aditua, baina, deba inguruan, azkagun astarnak dialata, benetan, interesgarri irutu ziten garaia da, eta, zer kapazan izen, helarazteko dakidana, ez? Aurre historian sartu aurretik, nahiko nuke zuk guri azaltzea, ea giza historiaren etapak zeren arabera bereizten diren. Giza historia bere osotasun batian zeilkatu eta pixkat ulertzeko, guztiok eskolan ikasi dugun denbora lerroa erabiltzen da, ezta? Hau 5 garai nagusitan zatitzen da, eta alde batetik dakagu historia aurrea, eta bestetikan aro historikoko 4 garaiak, ezta? Hor dazkagu Antzina Aroa, Erdi Aroa, Aro Berria, eta azkenik oraindik gaur egun ere bizigarean Airo garaikidea, ezta? Frantziako iraultzatik hona atorrena. Sailkapen zabala antolatzeko erabiltzen dira irizpide ezberdinak, ezta? Eta nagusia dakagu idazketa. Gero badaude ere gertaera politikoak eta produkzio moduak. Gero sailkapenok askoz gehiago findu daitezke, ez? Gertaera politikoekin era modernoetan eta kultura materialen tipologiak erabiliz historia aurrean. Esan bezala idazketak aurre historia eta historia ezberdintzen ditu. Eta benetan da interesgarria bereizketa hau, adibidez, gure inguruetan, erromatarrak etortzean eta haiek hemen bizi zirenei hitz egitean, orduan sartzen geragu historian, ez? Historian baino gehiago esan behar dugu protohistorian. Azkenian idazketa propio bat baino, kanpotikan datozen iturriak dialako. Orduan, esan dezakegu historia ez dela aldi berean iritsi leku guztietara? Badago autore batek esaten du historia dela todo acontecimiento humano. Orduan, historia aurrea ere historiatzat hartzen da, baina historia guk deritzogun moduan toki ezberdinetan, garai ezberdinetan hasten da, ezta? Mesopotamian oin dela 4 milenio, eta orain gu oin dela 2000 urte bakarrikan hasi gera historian sartzen. Eta honekin jarraituz, ez? Aspektu bat azpimarratzekoa da, adibidez, historia aurreak 2,6 milioi duela, 2,6 milioi azten dela. Gutxi gora bera. Hori da, gutxi gora bera. Lehen homoa bildezarekin, ez? Homo batek tresna bat hartzen duanean. Eta, beraz, hori kontuan hartuta historia 0,5 bat besterikan ez da, ez? Guk historiatzat hartzen dugun gauza hori. Eta idazketaz propioki gabiltzan ez? Ekialde hurbilean sortzen da lehen da biziko, duela 4 milenio inguru, orduan sistematizatzen da, garaiko produkzio moduen beharrak bultzatuta. Idazketa hau baina, eremuz eremu ezberdin garatuko da, ezta? Independenteki askotan. Kursitate moduan duela markada bat edo Txinan enaneko probintzian, aurkitu zen hainbat oskola, dortoken oskoletan, idazkidui batzuk, ezta? Eta adituen ustez, eta ez da sistematizatua da idazketa batez, simplegia da idazkera kontsideratzeko. Eta horregatik ez da historia Txinan hasi. Hori da ezbaian dagona, ez? Aditu batzuk eta besten artean. Izan ere, sistematizazio maila jakin bat behar da, beraz, idazkera agertu dela
ziurtatzeko. Hori da. Lehen aipatu dugu bai, idazketa honetaz gain, gertaera politikoak ere garai hauek zehazten dituztela, ez? Gehienak ezagunak dira, ez? Erroma bukatzen da, 476an Odoakro konkistatzen duanean. Gero modernitatean... Erromako imperioaren zati bat. Hori da, Konstantinopla oraindikan hor dago bizirik, ez? Gainera urrengo garaia, 1452an kontsideratzen dute batzuk hasten dela, ez? Erdiaroa bukatu eta modernitatean sartu. Eta gero azken garaia egun bizi garena Frantziar iraultzakin, ez? 1789an. Gertakizun hauek gainera, politikaz gain, ez? Beraien ezaugarri propioak dituzte, eta produkzio modu propioak, ez? Zer dira produkzio moduak? Garai historiko bakoitzari propio zaizkion antolamendu ekonomikoak dira, ezta? Eta, hau da, pixkat gure historia edo aipatutako kronologia lineal hori ulertzeko egiten da sailkapena. Giza historiaren etapa ezberdinak aipatu dituzu, baina etapa guzti hauek neurtu aldaitezke denboran edo neurtzekotan nola neurtuko lirateke? Erantzun aurretik apunte txiki bat, ez? Lehenengo nahi dut ezberdin du kronologia eta denbora historikoa. Hasteko, kronologia bera lineala da, ezta? Gertakizunak diakronia argi batean kokatzeko balio digu, eta narrazioak sortzeko erabiltzen da. Garaiak eta gertakizunak denbora lerroan kokatu eta ordenatzen ditugu horrela. Honek, denbora historikoarekin hein handi batean erlazioa balden badaka ere, ez da berdina. Denbora historikoa azaltzeko kontzeptu nahiko zaila da. Era simple batean esan da, aztergai dakagun gizarteak bizi duen esperientzia eta zirkunstantziak barnebiltzen dituen denbora da. Hau da, garaian bizi den pertsonaren portaera baldintzatzen duena, ez? Bizi duen orainaldia estrukturatzen duena bezala kalifikatu daiteke, hein handi batean. Denbora historikoa teorizatzen saiatu izan dira autore asko. Oso modan dago bat dala Reinhard Koselleck, alemaniarra. Baina agian gauzak errastaldera, Braudelen teoria bakarrikan azalduko dut. Metahistoria kontu hauetan inor interesatuta badago, komentario bat ustezala edo email bat bidaldezala eta pasako diot nahi aina bibliografia. Baina Braudelera itzuliz, esan behar da denbora historiko hau konstrukto sozial badala, ez? Etengabe mugimenduan dagoena. Beraz, une oro, aparteko denbora batean bizi gara, testuinguru jakin batean. Jarraian, denbora bakar hau azaldu eta atzematen saiatzeko 3 denbora edo dimentsio temporal eskainiko dira. Braudellek 4 bat onartzen badu ere. 4 hau da très long durée deitzen duena edo denbora oso luzea eta apurtzen ez dena da, ez? Gizarteari inmanenteak zaizkio portaera guztiak sartzen ditunak. Braudellek 3 kategoria nagusi ezberdintzen ditu, ezta? Lehendabizikoa long durée edo gertakizun estrukturalak dira, ez? Hau da epe luzekoak. Bigarrena koiuntura edo epe ertaina. Eta 3. gertakizuna edo epe motza. Gertaera salbu beste bien denbora oso kontatzea ez da erraza. Gertakizuna momentukoa da eta episodio historikoa kontatzen ditu. Adibidez, historia politikoa narratzeko balio digu. Koiunturak aldiz, ziklo ekonomiari egiten dio referentzia. Adibidez, 2008ko krisia, 2008tik 2014 arte luzatzen dana, baina bestelakoak ere izan daitezke, ez? Lehen edo bigarren mundu gerra esaterako. Batek 4 urte eta besteak 5 urte dituena. Aldiz, epe luzeak bizitza sozialen antolamendu estrukturak antolatzen ditu edo bertan oinarritzen da, ez? Eta modernitatea, kapitalismoa, iraupen luzeak ematen du historia geldiaren edo ez aldatzearen itxura. Eta erritmo pausatuari eta ekonomiari dagokio. Ura zen egitura material edo ez materialen aldaketa geldoaren garaia, ez? Braudelen ustez, egiturak sistema koherenteak ziren. Hau da, iraunkorrak eta eraginkorrak balira bezala ulertzen dira, ez?
Hala ere, denboran zehar igatuz doaz eta eraldatzen. Naiz eta denbora bat geldoa eman, pixkanaka eraldatzen doa. Bestalde, Braudelek denboraz gain geografiara aipatzen du, ez? Braudelentzat oso garrantzizkoa da. Azkenean, aipatutako denbora eta lekua bai dira gizarte bateri eragiten dioten zirkustantzia garrantzitsuenak, ez? Eta bukatzeko, ez? Iraupen laburrari dagokionez, garrantzia kentzen dio gertakizunari. Estrukturak ditu nahiago aztertu, Braudelek. Eta oneri historiaren hautsa deitzen dio. Gertakizuna izango litzateke adibidez Lehman Brothersen bankarrota edo kebra. Bai, hori da. Baina hala ere kontuan eduki behar da, naiz eta gauzak saiatzen geran estrukturatzen eta 2008ko krisia 2008tik aurrera esartzen dan, askoz ere konplexuagoa dela dana, ez? Denbora bat bestearekin uztartzen da. Adibidez, Koselakek oso ondo adierazten du nola denbora hauek forma geologikoan bezala ulertu da dira, ez? Kapa ezberdina jarri, eta horrela denbora ezberdinak elkarrekin txertatzen doaz, ez? Bai, hemen kare harria daukagu, hemen goian basalto zarrez egindako, geologoek barkatuko diate, baina eta arbel pixkat geruza bat, eta hor tarteko trantsizio momentu horretan ez dago oso argi kare harria edo zer dagoen. Hori da. Baina, ulertza aldera, ez? Beti nonbait hasiera eta bukaera jarri behar da, durazioak ere jarri behar dira, ez? Ulerterraz egiteko guri ematen dian prozesuak eta horrela funtzionatzen dute. Beraz, Braudelen bereizketak aipatuta jarraituko dugu honetan oinarrituz. Bai, nahiko nuke pixka laburbildu dana, ez? Denbora eta iraupeneri dagokionez. Hauek neurtu aldia, baina azken finean garrantzitsua da denbora historikoa eta denbora naturala ezberdintzea, ezta? Aurre historian ere esartzen dira denbora ezberdintasunak, baina kasu honetan eta iturri idatzien faltan gehiago hitz egiten da estadio kulturalei buruz, Estadio kulturalak dira gizarte batek dakan teknologia, produkzio modu eta finkapenei egiten dio referentzia, ez? Eta horien arabera sailkatzen da. Aipatu beharko dugu garai horretako teknologia hitz egiten ari ganean zertaz ari gan hitz egiten, ez? Instrumentu ezberdinak, ez? Harria, metal, adibidez gero ikusiko dugu, ez? Nola bereizten da, harrien garaia, metalen garaia, eta hori da. Eta gero hor, adibidez kultura materialetan gehiago ikusten da teknologia zertarako eta nola erabiltzen da, nola sortzen dian, gauza horiek, ez? Argi gera dadila teknologia zari ganean ez garela smartphonez bakarrikari. Hori da. Eta gero historiako kronologia lerroari dagokionez, orain arte egindako sailkapena orokortasunak dira, ez? Esarritako irizpidatzeo jartzen ditugu eta horren arabera sailkatzen da. Baina prehistoriaren kasuan gehiago ematen da, nahiz eta 20. mendean bertan ere eman, baina adibidez ekialde hurbileko sortaldean natufiar kultura neolitizatzen ari da bitartean, guk hori 4-5 milenio beranduago egingo dugu, ez? Eta gero ere esan guk egiten dugu kronologia lineal hau erabat Europa zentrista dela. Normala da, azkenean guk sortutako zerbait da, baina adibidez feudalismo garaia ezin da berdina izan Europako feudalismoa edo Japoniakoa, ez? Beste modu eta momentu batzutan daude. Hemendik aurrera, trena berandu datorrela pentsatzen dezutenean, kontuan izan gu neolitora 5.000 urte berandu iritsi ginela. Baina aipatu duzu, eta pixkat seriotasunera bueltatuz, kultura materiala. Nola bereizten dira garai ezberdinak kultura material honetan oinarrituta? Lehenengo definitu zer dan kultura materiala, ez? Bada gizatalde batek ikusten duen aztarna multzo osoa, ez? Eta hauek arkeologiaren bidez aztertzen dira, ez? Azken batean da galdera ezberdinak erantzuteko erabiltzen da, ez? Gizataldeak duten teknologia, duten eskuragarritasuna, eta nola antolatzen diren bizitzeko, elikatzeko, eta ezta?
Lehen aipatu ditugun, estadio kulturalak osatzeko ere erabiltzen dira, eta horrela gizakiak izan duten evoluzioa edo komunitateak izan duten evoluzioaren berri ematen digu, ez? Material honen tipologizazioak historiarrean adibidez, garai ezberdinak ezberdintzeko balio digu. Harriaren garaia, eta ondoren metalen garaia, ez? Eta haue bukatuta ator historia Euskal Herrira erromatarrekin. Erabiltzen dituzten tresnien arabera eslitzen zazkie izenak historia aurrean. Aipatu ditugun garaiak era berean, harria eta metala hiru aroko sailkapen klasikoa banatzen dira bakoitza, ez? Harrien aroa adibidez, paleolitoarekin hasten da. Grekeraz, harri zarra esan nahi du. Ondoren, mesolitoa edo epipaleolitoa dator. Eta mesolitoak erdiko harria esan nahi duen bitartean, epipaleolitoak gaineko harria esan nahi du. Bata edo beste erabili, batzuk sinonimo bezala erabiltzen baituzte ere esan nahi edo ezberdinak izan ditzake. Epipaleolitoak paleolitoarekin zerikusi gehiago du, eta mesolitoak ja garai berri baten, trantsizioko garai baten, neolitoara doan garai bat esan nahi du. Neurribiliko zen kare harriaren eta basaltoaren artean, ez? Hori da. Bai, bueno, azkenian da eremu ezberdinetan ematen dian eta aurkitzen dian aztarren arabera egindako kontzeptualizazioen ondorioz, ez? Sortutako gizu, historialariari filosofoi bezala asko gustatzen zaigu diskutitzea eta horrela sortzen da. Hala ere beharrezkoak dira horrelako kontzeptualizazio eta eztabaidak, Bueno, neolitoari helduz, ez? Neolitoak nahi du esan harri berria. Eta garai honetan hasiko da orokortzen historian izugarrizko aldaketa bat, ez? Hau da, gu sedentario bilakatzen hasiko gera. Ehiztari biltzaile izatetikan, herriskak sortu, nekazaritzari heldu, eta Gordon Childek, arkeologo britainiarrak iraultza neolitoko kontzeptu erabili zuen, gertaera honeri erreferentzia egiteko, ez? Gero pixka gehiago sakonduko dugu termino hau. Eta harrien ostean, datoz metalen garaiak, ez? Kontuan izan behar da, garai bakoitzak hasiera eta bukaera oso ezberdinak izango dituela. Eta batzuetan denbora tarte luze bat hartuko dutela aurkitutako metalak orokortzeko. Hau da, burdinaroan sartzean, hasieran ez da dena burdiniz izango. Eta pixkatxo bat, denbora bat kostatuko zaio, hori orokortzea. Errenkera honetan sailkatzen da orain metalen aroa. Alde batetik handakagu kalkolito edo neolitoa, eta biak kobrezko harria esan nahi dute, bata grekoz eta bestea latinez. Bota duela 4.000 bat urte hasiko zela garai hau. Urrengo brontze aroa datorkigu, ez? Eta hau gertatzen da lehen aldiz gizakiak aleazio bat sortzen duanean. Estainua eta kobrea aleatzen ditu eta brontzea eskuratzen du. Kontuan izan behar da, Euskal Herrian brontze garaia eta kalkolitoa ezberdintza oso zaila dela. Erabiltzen duten kultura nahiko antzekoa delako. Eta hirugarren metalen garaia, hemen daukagu burdinaroa, ez? Brontzeron ordez burdin erabiltzen hasten dira. Duela 2000-2500 bat urte izango da ziziala, eta erromatarrak etorri arte. Erromatarren agerpenarekin bukatzen bada, esan duzu paleolitoarekin hasten zela. Hori da. Ez, azkenian paleolitoa bera hasten da homo izakia sortu eta lehen aldiz tresna bat hartzen duanean, ez? Hau lehen esan bezala, duela zein beste, 2,6 milioi edo gertatzen da, homo habilisarekin. Tanzaniako Oldubai astarnategi ezagunean, ez? Homo horietatikan, gure espeziera arte, hau da, homo sapiens arte, 2 milioi urte inguru pasako dira. Ezagutzen den homo sapiensen astarna zarrenak, Marrokozen daude, honek ere duela gutxi asko aldatu zuan homo sapiensen bera buruz zena, baina 300.000 urte ingurukoa da. Euskal Herrian adibidez, orain dela 300.000 urte dia dazkagun astarna zarrenak. Eta orduan Euskal Herriko paleolitoa, orain dela 300.000 urte hasiko da. Eta paleolitoa deitzen dana. Garai honetan gure komarkan, badaugagu evidentziaren bat neandertalen aurreko izaki batena, ez? Eta leze txikin dago.
Homo heidelbergensis baten beza ezurra da hori. Egia esan, be paleolito honetan ez daude aztarna asko Euskal Herrian, baina gero eta gehiago agertzen dira. Tartea, Preileaitz eta Astigarribian, Deban dauden bi kobazulotan, baditugu garai horretako aztarnak, ez? Bi toki horietan, erdi paleolitoko aztarnak ere aurki ditzakegu. Kasu honetan, erdi paleolitoa homo neandertalensis edo neandertalei egiten die, lotzen da iaia sinonimo diren garaiak, ez? Eta hemen aztarna gehiago ditugu. Aipatutako bi tokietaz gain, Maldan sekulako aztarnategi interesgarria dago, Mutrikuko Serratun, eta badirudi Ekainen ere badagoela garai honetako kultura, ez? Eta erdi paleolitoa 150.000 urte inguru luzatzen da. Antzinako garai hauetan, besteak beste eta agian garrantzia handienetako bat duen fenomenoa da suaren kontrola, ez? Sua noiz kontrolatzen dan lehen aldiz, sekulako eztabaida gaude, badaude evidentzia batzuk duela 1,5 milioi urteia erabili izan zela, baina badirudi fortuitua izan dela, eta uste da benetan sua kontrolatzen den lehen evidentziak duela 600.000 urte inguru datatzen direla. Malagako batean da gainera data hauek lortu da toki bat. Dena dela, benetan orokortzen da eta badirudi munduan zehar, Europan zehar ikusten dela duela 150.000 urte inguru, baina erabat kontrolatzen dela sua, ez? Eta suaz gain, beste gauza bat azpimarratu behar dana garai hauetan, da gizakiak zaintzak egite zituela bata besteari, ez? Badaude ja aurre neandertaletan badaude santzu batzuk, eta ezagunen agian gure inguruan da Atapuerkan dago Benjaminaren kasua. Zein da Benjamina? 10 urteko neskato bada, eta kraneosintosia zuen honek. Zer da kraneosintosia? Azkenian bere kraneoko paretak behar baino azkarrago izten diala, orduan bere garuna ezin da hasi eta hil egingo zen, ez? Hala ere, honek sortzen dio sekulako arazo fisikoak, eta inbestekoak dira arazo hauek ez badizuten zaindu, ezin izango zela 10 urtera arte iritsi. Beraz, benetan sentikorrak dian gizakiak dira, eta aipatzekoa den datu dela deritzot. Hala ere, orain pixkat eta goi paleolitora saltu egin aurretik, eta Kobe ari garela iaia denbora osoan, islada historiografiko txiki bat aipatu nahi dut, ez? Esan behar da, garai hauetan, Kobetan ez ezik, kanpoan ere biziko zirala. Zergatik aurkitzen ditugu Kobetan arrastroak gizakiaren garai hauetan, errazago aurkitzen dialako. Kobo batera jun eta badakizu zerbait egongo dela, normalean. Eta aldiz, kanpo zabalean, askoz ere zailagoa da aurkitzea. Hala ere, hor dakagu Irikaitz estoan bertan, ez? Garai oso zaharretako aztarnekin. Eta bestalde, beste gauza bat aipatu nahi detena da klimaren ezberdintasuna. Klima benetan ezberdina da, eta egungo klima duela 10.000 bat urte arte ez da hasiko. Aipatu behar da, duela 40.000 bat urte, itsasoa gaur egungo kostatik 15 kilometrora egongo zela, eta ziurrenik aztarnategi honenak eta emankorrenak itsaso azpian daude, ez? Azkenia pentsatu hemengo garaiotzetan iaia mendipuntan dabiltzala, eta normala dan bezala temperatura xamurragoetan ibiliko ziren hemen goian. Bestalde, goi paleolitoa beste bi garaiak baino askoz ere ezagunagoa da, ez? Evidentzia gehiago ditugu, eta askoz ere hobeto dago tipologizatuta. Alde batetik handa gertara bat edo karbono 14 datatzeko sistema bateri eskerrak, ez? Azkenian zehaztasun handiakin datatzen dan mota edo sistema bada, eta orduan askoz ere askoz gehiago findu daiteke denbora, ez? Goi paleolitoa Labarartearen garaia da, Ikain, Santimamine, Altamira, eta gero ere Magdalenaldian dagoen ezurteri tresneria itzela da. Oso ikusgarria da gaur egungo ikuspuntutik behintzat.
Hala ere, izen zerrenda luze bat baino, agian hobeto da pare bat gai lantzea, garai honetan. Alde batetik lenguaiaren gaia, eta sapiens eta neandertalen arteko hibridazioa edo ordezka ematen da garai hauetan. Hibridazio eta ordezkaketari dagokionez, teoria ugari eta oso ezberdinak aurkeztu dira. 19. mendetik aurdaino. Batzuk, iraungipen azkar baten alde egiten dute. Hau da, neandertalak 40.000 urtera heldu, duela 40.000 urtera heldu eta bat-batean desagertu zirela. Horretarako esate dute biolentziak eta gaixotasunak eta baita klima aldaketak ere eragina izan zutela. Taldean ere ezin omen ziren ondo komunikatu. Hala ere, halako hipotesi asko baztertu egin dira. Eta alde batetik neandertala sapiensak baino intelektualki askoz ere baxuago kontsideratzea. Bere garaian homo estupidus ere deitu zitzaion. Berriki baina hartu duen badaude hainbat hipotesi indar hartu dutenak tartean endogamia, ez? Eta hala ere hau proposatu dutenak arrazoiketa unikausal bat baino gehiago arrazoiketa ezberdinen arteko, faktore ezberdinen arteko batuketa bat bezala eman zela, ez, beraien artean. Gainera, badirudi guk ere baditugula neandertal geneak, beraz, hibridazioren bat emango zen ziur. Orduan guztiok gara homo estupidus. Bai, pixkat bai, ez? Beti daukagu estupidusen zerbait. Baina, bueno, behin oneri buruz saritu ostean, gai aldatu eta esan behar da, neandertalek benetan portaera simbolikoak erakutsi zituzten, berriro ere hau ere ezbaian balin badago ere, badirudi neandertal batzuk orain arte uste ez bezala, labar arte egiteko gai zirela, ez? Malagan, Ardales izeneko aztarnategi batean, 60.000 urteko datatutako labar artea dago, eta garai horietan neandertala izan behar da. Orduan, naiz eta badauden hainbat ezbai, o duda badauden, badirudi indarra hartzen nahi da neandertalak portaera simbolikoak egiteko gai zirela. Eta simbolikotasunaz mintzatzen nahi gerala, lenguaiara egingo dugu salto. Badakigu sapiensa gramatika konplexu bat erabiliz komunikatzeko gaizela, eta gaitasun hau oso garrantzitsua da. Adibidez, Jared Diamondek proposatu du gaitasun honi eskerrak sekulako iraultza teknologikoak emateko gai izan gerala gure bizitzan zehar. Hau da, 45.000 urtetik aurrera sekulako aldaketa egondala. Hala ere, neandertalei, naiz eta gramatika konplexu hauez aitortu, komunikatzeko formak batzuk pasituzten ziur. Honekin ja bukatu ingo dugu goi paleolitikoa buruz hitz egiten, eta hau duela 12.000 urte jasotzen da, ez? Lehen aipatu dugun Holozeno garaian sartzen gera, klima aldaketa ikaragarri badago, eta hor transizio garai bat ematen da epipaleolito edo mesolito garaia, ez? Lehen aipatu dugun semantika eztabaida horiek dituena. Dena dela transizio garai honen ostean etorriko da neolitoa, eta berekin batera sedentarizazioa. Aurretik esan dut nola prozesu honi Gordon Childek iraultza neolitikoa ditu izan diola, ez? Baina ez da inolaz ere iraultza bat. Denbora luzean ematen den prozesua da, eta ez da lineala. Komunitate batzuk gainera atzera buelta egin zuten. Eta aurretik zituzten estrategia nomadak erabildi ere bai. Adibidez, Ameriketan, Espainiarrak sartzen 15. mendean, eta horrekin zaldiak, sedentarioak ziren talde asko nomadizatu egiten dira berriro. Bada esaten zuenik sedentarizaziorako eta nekazaritzaren praktika horren normalizaziorako prozesu hori baldintza klimatikoek behartu ote zuten, eta noski, baldintza klimatiko hauek atzera bueltatu zienean, iztari biltzaile ditzen zaien praktika horiek berrartu zituzten gizarteak ere
egon zirela aipatzen da. Askoz bizitza erosoagoa omen zuten, baina beste alde batetik bizitza sedentario hori horren aukera egin zuten gizarteak apurka gain hartuko diete guzti hauei. Bai, hori bat ados, ez? Badaude toki batzutan esaten dutela nola da posible egunean ordubete edo 2 ordu lan egin ez bakarrikan alimentatzeko gai ziren gizarteak sedentarizazio batera pasa izana, ez? Gainera, analisi osteologiko eta hortzetako analisiak erakusten dute okerrago jate zutela, gutxiago, askotan. Beraz, ez dakit, ez? Tortura bat dirudi aldaketa horrek, ez? Batzutan. Baina, ez dakit, mundu mailan orokortzeko baldin bada zerbaitegatik ere izango da, ezta? Epe luzera begiratuz, bizi itxaropena asko luzatu da. Bizi kalitatea ere bai leku batzuetan behintzat. Produkzioa asko garatu dan tokietan gehien bat. Dana dela, agian sedentarizazio puntu hori markatu dezakegu gizakiaren zabalkuntza estensibo batetik intensibo baterako igarotze hori bezala, eta ja lur zati txiki batetan geroz eta gizaki gehiago bizitzeko gaitasuna lortuko dugu. Eta posible da garai hartako bizi ereduak hartu ezkero, naiz eta agian 2 ordu lan egin beharko genuken, ezingo genukela 7.000 milioi pertsonak bizi. Bueno, esan genezake baita ere, gaur egungo produktibitatea kontuan edukita. Bestelako gizarte antolaketa bat planteatuko bagenu, agian posible izango litzatekela bizi itxaropena mantenduz berriz ere 3 ordu egunean lan egitera pasatzea. Baina horiek beste kontu batzuk dira, eta gaur ez dugu komunismo mota horretaz hitz egingo. Baizik eta lehen aipatu duzun komunismo primitiboaz. Konta iguzu gehiago, zer da komunismo primitiboaren ideia eta non gelditu da 2023an? Komunismo primitiboa egituraketa ekonomiko eta sozialaren lehen estadioa da, ezta, marxismoarentzat. Ekoizpen indarra garapen eskasa eta ekoizpen baliabide komunitarioak zituen garaia da, ezta. Soberakinik ez zegoen eta ondorioz aberastasuna bera ere ez da metatzen. Bizirauteko beharrezkoa zena besterik ezen produzitzen. Ondorioz, ez zegoen ez ustiapenik, ez klase banaketarik ez. Estatu gabeko momentua da, ez baitago metaketa eta ezer ez dago birbanatzeko. Egoera hau, demografia handitzarekin eta nekazaritzak sortutako soberaikinekin aldatuko da. Eta lehen zibilizazioak deiturikoak agertzean, produkzio modio esklabistara igaroko da, ezta? Egipto eta, Egipto baino gehiago Erroma eta Greziari egiten dio referentzia Marxek, baina, hala ere... agian horre sartu daiteke, baina hala ere esan behar da, egun komunismo primitiboa ideia gainditutat ematen dela, ez? Zergatik? Engelsek garatzen duan kontzeptua da gehien bat, eta Morganetatik hartutako ideia batutatik ez garatzen du, ez? Morganek giza historia edo salvajismo, barbaria eta zibilizazio marko batean ezberdintzen ditu. Idea linealegia da. Hala ere, eta gaindituta badago ere, interesa dauka, ez? Hasteko ezberdintasunak ez baitira naturaltzat hartzen, kontrara. Hildo honi jarraituz, gizadiaren genesian berdintasun batetik hasten dela zehazten du. Eta prozesu historikotzat jotzen ditu ezberdintasun sozialak. Handi batean, denbora gehiago bizi omen izan gara ezberdintasun nabarmenik gabe ezberdintasunekin baino. Komunismo primitiboari pixka dagokionez, liburu berri batek duela gutxi bere tituluan era oso provokatzailean txertatu du, ez? Uste dela komunismo primitibo en la prehistoria reciente de la península ibérica. Inork interesa izan ezkero, autorearen izena ez goratzen, baina blog benetan interesgarri badauka, eta da Las gafas de Child. Ez? Lehen aipatu dugun aurre historialariaren izenaren omenez. Benetan gomendagarria. Neolitotikan brontzera dauden, garaia horretan dauden teoria ezberdinak aztertzen ditu, eta teoria hauek sortutako testu ingurua ere azaltzen du, ez? Neolitoko matriarkal eta igualitarioak ziren herriak baltzeuden. Hala, neolitoan sortzen da patriarkatua, eta are gehiago jerarkizatzen dira brontzeko komunitate horiek.
Galdera hauek erantzun bere iritzia eman beharrean, esan bezala dauden teoriak azaldu, eta zein kontestuan sortu diren ere adierazten digu. Eta agian neolito, kalkolito eta brontze eta burdinaroko banan-banan aztertu beharrean, dagoeneko nahiko luzatu naizela usteet, eta hobeto liburu horrek egiten duen moduan, estatuen sorkuntza eta ezberdintasunen genesiari buruz bukatuko dugula podcasta, ezta? Gainera, helburu argi batekin egiten du liburua, eta agian gaurko jakintza esanguratsua eta esantzua hau izango da. Garai hauet ikerketak badirudi bizitzeko modu ezberdin asko egon direla. Giza historiak erakusten digu egoera historiko ezberdinei ez zaiela erantzun berdin bat eman. Eta egun mundu mailan horren natural txertatuta dagoen pilare bati erasotzen dio. Ezberdintasunen naturalizazioari. Bizitzeko modu asko daude. Azkenaldian, gertuko prehistoriak atentzio handia berenegatu du, ezta? Ezberdintasunaren genesia eta konplexotasun sozialari dagozkien azterketak behintzat. Hala beharrezko zeritzoten prozesuak ez dira hain saihestezinak, ez? Eta prozesu hauek uste baino askoz ere konplexuagoak dira. Sedentarizazioa, gizarteen jerarkizazioa motei, izan ekonomiko edo generokoak, eta birbanaketari buruzari natzaia. Mintzagai duguna, aztertzen duen beste liburu bat, El amanecer de todo, ezaguna egiten ari da azkenaldian. Pandemia bete-betean hildako Graeber antropologo jasartuaren eta Windcroft, arkeologo ingeles batek idatzia. Graeber, Windcroft bezala, anarkista da. 2000 urte inguruan Yale Unibertsitate ezagunetik bota zuten. Bere liburu honetan, historia handia, hau da, giza evoluzioa bere osotasunean ikertzen saiatu diren Harari, Diamond eta Fukuyama kritikatzen ditu. Baita Mars bera ere. Deterministegia dela berak eraikitako historia. Hala ere, honek sortutako kategoria asko erabiltzen ditu, eta askotan esan gabe egiten du. Baina bueno, hein handi batean dio, ikertzaile hauek 19. mendeko bi kontzeptu antietiko erabiltzen dituztela garai ilun haueteko. Horta pixkat hurbiltzeko, ezta? Alde batetik, Rousseauren salvaje zintzoa, eta bestetik Hobbesen gizakia otsoa da gizakirentzat ideia askorra. Rousseauren ideia hartzen dutenek gehiegi idealizatzen dute ehiztari biltzaileen garaia, ez? Oso harmonikoki begiratzen diote. Adibidez, Diamondek kolapso izeneko lanean nekazaritzara pasa izana gizateriaren errore handienentzat kalifikatzen du. Bestetik, gizakia etengabeko konpetentzia batean bizi dela ere ez da erabat egia. Arkeologiak eskaintzen dizkigun santzuak askotarikoak dira, eta ezin da hain era errazean simplifikatu. Graeberren iritziz, gizarte hauek voluntaristak dira, eta komunikate asko nahiko azkar estratifikatu eta hierarkia aristokratiko familiar hereditarioak ezarri bazituzten ere, beste batzuk aberastasun metaketa sozialki gaizki ikusarazi eta ekiditeko gai izan ziren. Besteak beste Amerikarren potluckari egiten dio referentzia. Zer da potluck hau? Komunitatean biltzen ziren Amerikarrek eta prestigio soziala irabazte aldera zituzten ondasunak apurtzen zituzten. Beste antelaketa mota bat. Kapitalismoaren aurretikan etorria estatu batuetan. Oraingo estatu batuetan barkatu. Bi autore hauen iritziz, gizakiak azken 40.000 urtetan gizartean antolatzeko modu desberdinen artean joan eta etorri ibili dira. Hierarkiak eraikitzen, eta gero horiek desegiten. Historia aurreak, gizarte antolakuntzak askotarikoak izan zirela erakusten digu. Halere, oraindik ere asko dago ikertu eta egiteko. Ea datorren hamarkadatan ildo honetako lan gehiago ikusteko gai garen. Egokiak izanik edo ez, pentsarazteko balio dute gutxienez. Eta gizarte berri bat eraikitzea posible dela ere adierazteko. Aukeran voluntarista baino materialistagoa. Altxatuko gara, altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Okerkale irratia.